amortizator edo zergatik sortzen da ideia hau. Krisi hau ditzen ari gara, krisi ez superkrisi, eta badago kolektibo bat, kolektiboa kreatiboak, eta artistak, eta badago eta multzo horiek lan egiteko normalean behar dute diru handi bat hasteko. Filme bat egin nahi bat duzu, diru pilo bat behar duzu, zuzari eskatu dirua, eta gero, filmeako badago dirua gero dirua